eskerrak eman, bai funziora, eta bai egurian zehar gilizeaten guztioi, atrakzioetan, eta besterik gabe, demode, guartetekin hasiko gara. Txalo bero bat, berdintzako. Ezin izango zaitu daraztu inoz, aitortzen du, izan zaren aitek bizitzaren honena, baina orain, baitira lehen baino, beste gaitezen. Eta ja lau hilabete dara mazki gaixorik ospitalean, eta bueno, indar guztia bildu nahi dugu, bera iriatzeko, lehen bailen